Neska horrek dioena horrela da. Ematen du erabiltzaileek ez dutela zertan errespetatu behar besteen pribatutasuna. Bai, hori da. Nik jasaten dut askotan Instagrametik eraso asko, eta ez didate agian nire nire pertsona ez dute ikusten. Ikuste dute profil bat eta haren kontra egitu dute atzeko pertsona ikusi gabe, eta gehienetan beste profilak dira anonimoak, eta bueno, bai. Bai, Arregi, ongi etorri eta eskerrik asko. Eskerrik gaur gurean izateagatik. LGTBIQ+ kolektiboa izaten da askotan bullyingaren jomugan egoten den kolektibo bat. Transexuala izateagatik zuk lehenengo eskolan eta gero sare sozialetan jasan duzu bullyinga. Noiz hasi zen amets gaiztoa? Nik 10 urtetaraino nire bizitza oso ona gogoratzen dut, baina gero bigarren hezkuntzan hastean, eskola gehiagorekin sartzean, nire identitatea pixkat izkotatu egin behar izan nuen, pertsona askok ni ezagutzen nindutelako, baina nik ez nuen inor ezagutzen, nire lehengo eskolakoak soilik, eta oso latz izan zen, nire hilea moztu behar izan nuen, komentario askorengatik, eta bai... Ahozko erasoak bakarrik ziren? Ahozko erasoak, bai, momentuz bai. Eta nola bizitzen da hori, irainak egunero? Gazte batek nola darama hori? Hasieran oso gaizki ikusten nituen, baina gero egunerokotasunean barneratu nituen, eta mozorro bat egin nuen nire bizitzarekin. Mozorro bat zure identitateari uko egin zenion? Bai, hori da. Horrek dakarren guztiarekin? Zer suposatu zuen? Ni beranduago hasi nintzen nire prozesorekin, txikitan nire gurasoak eta familiak beti izan du oso barneratua ni nor nintzen, eta beti utziat gonak erabiltzen, hilea luzea eukitzen, baina eskolan adibidez bai ikusi dudala ez dagoela ondo ikusita. Beti izango naizela desberdina, eta bueno, horrek nire burua kanporatzea ez dit inoiz utzi. Mehi nortzuk ziren jazarleak? Beti mutilak izan dira, beti kolektiboan, ez dira bakarrik etortzen, beti heteroak dira, futbolean jolasten duten mutilak, eta, bueno, bai. Ikusi dugu askok ez dietela gurasoei ezer esaten, zure kasua da? Nik ez nien ezer esaten direktuan, baina bai notetan ikusten zen, nola etxean portatzen nintzen, eta holako gauzak, eta azkenean, ni bizitzasoan psikologora joan izan behar naiz, eta psikologak nire gurasoi gauza asko kontatu die. Eskola aldatzeko aukera planteatu zen? Bai, baina nik beldur asko nuen, ze nire momentu okerrena izan zen eskola berriekin aurkitzean. Orduan, niretzat, nire betiko lagunekin egotea oso garrantzitsua zen. Eta ze momentutan egin zenuen klik eta esan zenuen, nire identitatea, benetako identitatea alde batera utzi dut, ez noa izatera benetan naizen hori? Bai, bigarren hezkuntza bukatu nuenean, esan zidaten ez nuela balio batxilergoa egiteko, eta batxilergoa utzi nuen, eta azafata titulua atera nuen hemen Bilbon. Eta horri izan zen lehenengo aldia mundura abiatu nintzala, eta nire begiak lehenengo aldiz argia ikusi zutela. Horri izan zinen benetako zu? Bai. Eskolan jazarpena bukatu zen, baina sare sozialetan hasi zen?
Bai, orduan izan zen ni benetan nor nintzen esan nuen lehenengo aldia, gurasoek bazekitela esan zidaten, ez zuten txartzat hartu, nire lagunek baita ondo hartu zuten taula, baina publikoki egin nuenean nire sare sozialetan komentario asko jasan ditut, bai, eta anonimoki, eriotz, bai. Ze gomendio emango zenioke ziberbullyinga pairatzen ari den ziberbullyingaren biktima bati? Salatzeko esango nioke. Salatzeko ez bakarrik etxean salatu, ikastolan salatu, eta edonon salatu ze badaude pertsonak lagun zaitzaketenak eta ez daude bakarrik. Eskerrik asko, benetan. Gurekin zure testigantza partekatzeagatik.